nik ustean dez, ez, na, ez, naiz eh, aditu da, baina ematen duen ez eta eragile guztiek esaten eh, duenaren arabera legezkoa dala, naiz eta eh, legea eh, banku jabeek egin bere garaian, gogoratu, gogoratuko dizuet, ba, orain dela urte bete bat e, kutsaren legea Madrilgo parlamentuan, Espainiako parlamentuan e, boskatu egin zutenean, e, pesoek e, egin zala, eta e, e oso zorrotz, oso zi, kri, kritika egin ziola e, legeari, nahiz eta ondoren e, bosketetan aztenitu izquierda unidak, esate baterako, a, ba, legearen kontra boskatu zuen, ez? Eta gero ikusi dugu, Ba, euskal legea edo gazteizko eh, parlamentuak eh, oraindikan euskal legeak, komatxoen artean euskalena, eh, oraindikan ez duela eh, egin burutu, baina hala ere, ba, pesoek eh, Espainiako legearen alde saldu dala, eh, komisiones obreras eta pizkanaka eh, sindikatuak eh, antzeko parezido egin duten niz lapurtu diguten, ikusten dut ez da lapurtu digutela horren inguruan, e, eta egon diren erantzunak oso erantzun demago, demagogikoak izan dira. Twitterreko erantzunak balira, ez, e, titularrak besterik ez, sakontasunik ez. Horren atzean zer dago, bigarren galdarei erantzunez, ba, ba nik dut lehenengo interbentzioan mirarik esan, duen, e, duenaren arabera edo ildotik e, potere finanzieroa, berririk ez dago, hor askotan esaten diguten ez liga mai ezberdinetan jokatzen dala, lehenengo mailan hain zuzen ere ba, potere finanzieroak, benetakoak, adrianek lehenengo intervenzioan esan duen bezala, gaur egun eh, potere politikoa baino gehiago direnak, kontrolatzen dutena ez bakarrik ekonomi arloa edo adarra, baizik eta iaia e, gizartearen adar guztiak, komunikabideak, e, kultura, e, dana, iaia dana. E, adibide jartxarren, gaur egungo iberdrola naiz, naiz eta Euskal enpresa izan, baina e, akzio nagusia, nagusia e, Katar Ez fundazioan fundación baizik eta estatuaren esku dago, ez? Eta Katarren estatuaren atzean e, nor dago Epson, Epson markatu e, petrolera, Epson eson, petrolera noren esku dago, Rockefellerren familiaren esku. Beraz, e, hori da lehenengo maila jokatzen ari da e, benetako liga. Eta bigarrena da agian hitz oso oso gogorra izan daiteke, baina jakezuk hitz eh, gogor batekin hasi zera aurreko interbentzian, ba, ba igorlen, eh, eskuetan, ez? E, eh, nahi dutena, bip izan nahi dutenak, hain zuzen ere, ba mertzenarioen esku. Eh, apostua PNV PP eta PSOEren apostua, ba, biztan da. Eh, azken urtetan edo euren proiektotan oso argi egin behar denean, ez hitzein behar denean, demagogia utzean erortzen ez direnean beraz egiten dutenean, zen e, politika arlo guztietan, sozialetan bereziki aplikatzen duten, beraz kapitalismoren adar bat, beraz beraiek emandako e, erantzuna, ez nau harritzen baina harritzekoa izan siteken sindikatuena, ez. Sindikatuen jarrera komisionesena kasu honetan e, espainiako gehiengo naturala komatxoen artean UGT eta komisiones e, izan siteken jakin badakigu UGT kasu honetan e, kutsetatik kanpo zegoen komisionesek e, baduela gehiengoa Espainiako mirarik esan duen bezala, Espainiako konbenioa eta hautezkundiak direlako, delegatu asko e, ateatzen dituztelako, bai Andaluzian, bai Madelen eta bai e, beste tokietan, bestelako emaitzak egon goliatezke Euskal Herriko eremua hartuko bagenu. Adibide pare bat jarriko ditut, e, berriz diot ez naho harritzen hauen e, jarrera, izan duten jarrera eta pentsatzen dut Donostiako kutsako batzar nagusian edo kutsako batzar nagusian hogeita lauan emango den batzar nagusian izango duten jarrera, adibide pare bat jartzearren, pizkanaka e, sindikatu horia, kutxarekin kutsarekin e, lotura ondia ez dezutenek e, ba, ez dute zen esen, esenukete ezagutuko, baina pizkanaka da gaur egun gehiengo sindikala duen Kutsako enpresa horretan eta pizkanakako gaur egungo pizkanakako burua azken urtetan Kutsa Kutsa Bankeko Fusioa eman arte e, kontrol batzordeko presidentea izan da eta garai horretan eman dira ba, nik uste dut Kutsako historian eman diren utxune e, nagusienak Banko de Madrilen Erosketa eta Porrota ba, meditarreneko ere ikuntzaren espekulazioaren inguruan eman diren, en fin, e, basakeri guztiak. Beraz, e, erantzun, erantzun izan beharko litzake kasu, kasu askotan. Kon, kontrol batzordeko presidentea izan dalako, hain zuzen ere. Eta bigarnez, ba, komisionez obreraseko jarrera, ba, ez da berria, ez da berria, badakigu askotan e, eta e, publikoki ere batzutan azaldu denez, ba, ez, di, ez dute bategin e, horren inguruan, ez dute bategin kutsako delegatuak eta ez da Euskal Herriko zuzendaritzarekin, e, baina bueno, hori bosta jola, senen eta azken finean, e, esan nahi dut bosta jola azken finean aurrera ateatzen duten e, erabakia da, hain zuzen ere kutsako delegatuek erabakitzen dutena. Adibidez, azken adibidea jart, e, jartzeko, esan goruke, ba, kutsako e, delegatua edo liberatua gaur egungo komisionezeko e, delegatua administrazio konseioan, kutsako administrazio Konseiluan egon dala, a, fusioa eman baino lau urte lehenago, eta lau urte lehenagotik administrazio Konseilu horretan dietetan bakarrik egon da euro koberatu ditula. Beraz, eskandaloak egon daitezke, Kaja Madrilen eta beste tokietan, baina harakatuko bagenu aurkituko genituzke E, horietako eskandalo batzuk ere kutsako delegatu eta personen artean ere.